Lasaitasuna da gaur nagusi segurako aldata Goena Berri baserrian. Loreak hazi eta saltzen dituzte eta horretarako negutegi handiak dauzkate. Eguneroko lasaitasuna bapatean apurtu zen joan den ostegunean. Gaueko 9:30 inguru, Guardia Zibilez mozorrotuta zihoazen 3 gizonezko etxean sartu ziren. Txaleko islatzaileak zeramatzaten Guardia Zibila izena idatzita. Ikuskapen bat egitera zihoazela esan, eta diruan non gordetzen zuten esateko eskatu zuten. Ingurukoen esanetan lapurrek bazekiten zer egiten ari ziren. Bai, diru asko esaten du jendek egitzen zuela horik etxean, eta hori bazekien nunbait, Diru hartu eta etxe jabeak aulkietara lotuta utzi zituzten. Ordu erdi egon ziren horrela, batek loturak hautsi eta besteak askatzea lortu zuen arte. Astebete pasatu da, ikerketa irekita dago, baina momentuz ez dute inorra atxilotu. Setien familiak ez du hitz egin nahi, lasaitasuna nahi dute gertatutakoa ahaztu ahal izateko.